euskararen egoerarekin kezkatuta gaude. Ei, txipiska, atean! Ezki izorratu dira igogailuak, momentu bat, segundo bat! Zer gertatzen daba? Euskaldun berrien izenean! Importaz bazaizu jarrik... A ber, ez dizut toki haukenduko! Izan alko zela ere! Euskaldun berriok behingoz izatea lehen... Bueno, lese, lase, lase! No jarriko naiz! Denak argaz... Bueno. Mira, euskaldunok ere ze sexia garen, mira! Bale, barkatu! Hau gabe edo honekin, argazkilariak, honekin edo hau gabe! Hau gabe. Gabe, bale. Bale. Hemen! Ai, ze ongi! Bale. Artista hundiak eta bailazoak, eh? Orain bai? Bueno, nahi duzunean? Ibai, banoa ba. Euskararen egoerarekin kezkatuta gaude. Gainera, Nafarroan egoera kezkagarri honetan bizitzera ohitu nahi gaituzte. Egoera honen isla dira, euskararen ofizialtasun eza Nafarroa osoan. Azkenen urtean izan diren euskararen aurkako erabaki judizialak. Euskararen erabilera datuek erakusten duten geldialdi zantzua. Pantailetan euskarak duen presentzia murritza, euskarak ikasteko eskubidea behin eta berriz urratzea, edo azken hilabetetan Nafarroako parlamentuan hartutako erabakiak, pailegea edo merezimenduen dekretua kasu. Euskaldunok izan dugu eta badugu horrelako egoera zailei aurre egiteko sena. Miraria delako euskara gaurdaino bizirik iritsi izana, haizea beti kontra izan duenean. Baina gaur, Euskal Herria berreuskalduntzeko eta euskara normalizatzeko bidean, mehatxu berriak eta beraz erronka berriak ditugu esku artean. Batetik, euskararen eta euskaldunon aurkako erabaki politiko eta juridikuek ez dute etenik. Are gehiago Nafarroan. Bestetik, kultur globalizazioaren ozeano zabalean, euskararen presentzia lausotzen ari da. Gaur, gazten lekukoa hartu eta Nafarroan ere euskararen aldeko olatura igotzeko autua egiten dugu. Egoera honek, gizarte zibilaren eta instituzioen arteko elkarlana eta akordio berriak behar ditu. Euskaldun gisa bizitzeko eskubidea eta nahia betetzeko. Euskara normalizatzeko. Hizkuntza komunitateen eta herrien berdintasunean oinarritutako munduari gure ekarpena egiteko. Guztion hizkuntza eskubideak errespetatzeko. Justizia eta demokrazia auzia delako hau. Euskarak herri kohesiorako zuntza izateko. Finean, Euskal Herri euskalduna izateko. Honengatik guztiagatik, maiatzaren 21ean, arratsaldeko 5 eta erdietan Donostian Antiguako tuneletik abiatuko den manifestazioan urrats erraldoia ematera gonbidatzen zaituztegu, euskaldunak zein Euskal Herriaren etorkizuna, euskaraz imaginatzen duzuen herritar guztiak.